Bueno, gaur Berria telebistan saio berezia daukagu, batetik herri galdeketak, gaur 52 herritan egin dituzte galdeketak, orotara 250.000 herritar zeuden bozkatzera deituta, eta horietatik gutxi gora bera 73.000 inguru joan dira bozkatzera, 25% ingurukoa izan da parte hartzea. Gurekin ditugu pixka bat eguneko datua buruz eta analisi txikia egiteko Enekoitz Esnaola eta Enekoitz Telleria, politikako kazetariak. Arratsaldeon. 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 Bueno, pixka bat irakurketa egiteko eskatuko dizuet, gaurko datu nagusien inguruan, parte hartzea, herriz herri eta nola ikusi duzuen? Bai, bueno, oraintxe eginean komentatzen gure artean, ez? Oraintxe jaso ditugu eta ez dugu denbora askorik eduki asko hausnartzeko ere. Baina, bueno, korrika eta presaka bote prontoan egindako analisi bat, bueno, datua zuk esan dezuna da. Guztira, parte hartze datua 25,49, hori da datu zehatza. Bozkei begira, 73.200 bat bozka. Bote prontoan lehenengoa, gutxi asko, gure esku dago egiten ari den bideo hontan, beste urratxo bat, orain arteko olatu handiena, bazegoen alako ikusmin bat, ikusita oraingo kopuruak orain artekoak baino handiagoak ziela, eta emaitza nik uste berdintxua izan dela, ez? Joera bat hasieratik hasi, mantendu, eta gaur ere, ikusita kopuruak zeintzu dian bataz bestekoak eta batez ere tartean zeuden herriak eta zein dian ikusita, nik uste egonkortze bat edo egon dela Enekoitz. Bai, 2014an jasi ziren, modu soltean etxiarri arranatzak, gero Arrankodiagak, herri txikile diaiek. Gero herri asko hartu dituzten kasuetan, adibidez, iazko ekainaren bostean, Azpeitian, Goierrin, Debagoienan eta Espazterren intziren, eta 125.000ko errolda. Eta parte hartzea 29ko izan zen. Eta gero, beste sorta hundian, aurten martxoaren 19an, 124.000 laguneko erroldan, Astigarra Hernani Larrabetzu Ibertzu aldea eta Tolosa aldea, eta parte hartzea 24ko izan zen. Eta gaur, 258.000 lagunekoa izan da, eta parte hartzea 25koa. Eta bestea, joan den aprilaren 2an, Busturi aldean eta Arregorriagan, errolda txikiagoa zen, baina parte hartzea 27.000koa eta parte hartzea 28koa. Ardo nik usten ari da, sorta handi horietan, parte hartzea 24 eta 29 arteko izaten ari dela. Gaur 25koa, eta hor egonkortzen ari da, eta bada datu adierazgarri bat. Bai, gero behin da errepikatzen den gauza bat da, eta ikusten nahi gana da, populazio handi daukaten herrietan parte hartzea zenbaitekoa da, eta txikia, nabarmen koska handiak daudela horrez. Gaur egia da, bazeola termometro antzeko bat, gure esku dagokoekin eta hitz egin da, eta beraiek jotzen zuten termometro gisa Eibar. Eta egia da hor, egon dela alako, ez dakit nola esan, ez dut esango ezkortasun puntu bat, baina bai datua, ez dezagun ukatu ez dela oso ona. Eibar batek ematea, Ehuneko 11ko datua, batez ere, beraiek egiten zuten hausnarketa zen, ez zegoela lanketa berezi bat ez zela egin, eta azken unean sartu ziela tren hortara, hori kontutan hartuta, ez da indatu txarra, baina bada datu zera bat, Enekoitz. Ba, ikusten da lan hain berdela. Gaur goizan zarautzen eta arratzaldean izan naiz, eta zarautzek beste osagai batzu ditu, Eibarren aldean. Euskaldunagoa, abertzaleagoa, ikusten ari gara batez ere abertzaleek hartzen dutela parte. Baina esaten zuten joan den urrian hasi zirela komunikazio lanean 8 lagun. Eta egundeko lan egin behar izan dutela, iristeko toki askotara eta aldare, eta 5.000 laguneko parte hartu dute, oraindik daturi ez daukagu, baina 25ko parte hartzea zarautzen lan handia egin behar da. Batzuk igualagian inertziz horra apuntatzen dira trenera, ez dakit Eibarren kasua justu horrela den. Durangoko datua ere, 18 da, 18, horrelakoetan beti begiratzen digulako handiari eta ikusi zenbaterainoko indarra daukan olatu honek olako herri handietara iristen denean, ez? Bai, Errenterin uste 15 izan zela, martxoaren 19an, urare herri handia da, 40.000 lagun bizi dira. Herri horietan zailagoa da, baina lehen da biziko ariketa bat izan da, eta ikasteko ere izango dute. Eta prozesu bezala ulertzen bada, eta prozesuaren
oso hasiera litzateke bukaera zein den kontuan hartuta, zein izango litzakeen kontuan hartuta, oso hasiera litzateke, eta oraindik ere ez dago, bueno, Ardanzak esaten zuen goian, ez? Goian, alderdi politikoen artean batasun handirik edo ekintza batasun handirik. Eta, bueno, prozesuaren lehen dabiziko etapak izateko, orain arte 81 udalerritan egin dituzte, gaur 51an, da 22 dira horiek, eta orain ekainaren 18an beste 24an, Nafarroan gehienak. Hori kontuan hartu behar da, Nafarroa, Gipuzkoa, Bizkaian ere ja desente, Araban gutxiago, baina ekainaren 18 artean 176 udalerritan Euskal Herriko 24an kontuan hartu, iparraldeko 158an, ez dela bat ere egin, eta ez duela ematen galdeketen olatu honetara puntatuko direnik. Alare, Euskal Herriko udalerrien 24an, ja, nekainaren 18an eginda izango da galdeketa. Eta botoen mailak ere kontuan hartzeko dira, orain arte 83.000 ziren, gaur 73.000, hartuketa egin da 46.000, egon da 50.000 lagun. Jarri horiek etorbide baten. Eta asko dira. Ez, bueno. Eta gero, hor badago datu bat, eta datu bat, aldi berean, beti datuei begira aritu behar hori, ez? Gure esku dago beak ere askotan errepikatzen duen kontua da, dana ez dela datua, baizik galdera adosteko egiten den prozesua, herrietan antolatzeko ekintza hori, prozesu guzti honen barruan dagoen zeak diala, ez? Elementu txikiak, baina aldi berean gauza handi bat lortzeko bali duten. Bai, protokoloa, ez? Hoi da. Protokoloa oso importantea da, ze horren gainean egiten dute prozesu guztia. Hau da, bermeak behar dira, parte hartzerako mekanismoak, adostasuna bilatzen da. Eta lehenguan, aipatzen zian, ez dut izango izena, baina inoiz hemen galdeketa egiten ez bada, Euskal Herrian, EAN nahi bada, Nafarroan, edo tokiko parlamentuk ez duelago nahi, edo nahi izan eta Espainiako estatuak ez badi uzten, hor badagoela, eta erabiltzen zuen hitza, artefaktu bat. Protokolari buruz ari zen. Eta bere ustez, emaitza hauek baino importanteago da, protokolo hori egotea. Eta, ukazio horren kasuan, edo borondate eza horren kasuan, gizartetik hori aktibatzeko. Eta bai, gure esku dagoren, lanik importantenetakoa hori izan da, eta horren gainean, ja, komentatu dugu, Berrogeita 6.000. 152 udalerritan galdeketak egin dituzte. Eta iaztik onera, ia gehienak iaz, aurtean, ez? Eta iaz. Orduan, hor dago. Nik zentzu hortan eta hori izan zizun aztak hitzein zan, baina atzoko piezan, atzo berriak aterazun alean, Odei Irureta goiena gure lankideak egindako elkarrezketa, Juanjo Albarezi, nik uste oso esanguratsua dela. Hor esaten dituen gauza batzuk emate dutela gertatzen ari danaren ikuspegi orokor bat. Nik batzuk hartu nuen atzo eta erabat azpimarratu nuen, ez? Esaten dugunean adibidez, baiezko botoan adibidez ñabardura asko daude, esaten du beak. Badago, baiezko ematen duen jendea gero ezezkoa eman alizateko, edo demokrazia ordezkatzailea demokrazia zuzenarekin osatu nahi duelako. Ñabarduren pluraltasun hori da importantea, despolitizazioa marka politikoaren zentzuan. Beti, tribu politiko ezberdinetan egon garen jendea batzea. Hori da, ez, gertatzen nahi dana galdeketa hauekin. Eta katedradun batek, eta honek Juanjo Albareze daukan ikuspegi batekin, hori izatean ikusten hementxe dagoela funtsa gertatzen ari dan guzti honena. Bueno, horixe gaurko... Eskerrik asko, Joi. Eguneko analizia egiteagatik. Eta orain hurrena, Frantziako hauteskundei buruz arituko gara. Zondo. Zondo.
Bost, zazpi. Korrena guzti hori emateko. Gure erungarren Segulako. Zazpi, zortzi, zei. Bueno, hegoaldean ez ezik, Ipar Euskal Herrian ere bozketa eguna izan dute gaur, Frantziako presidentetzarako hauteskundeak egin dituzte, bigarren itzulia eta bi hautagai, Emmanuel Macron, Martxan Alderdikoa eta Marine Le Pen, Fronte Nazionalekoa. Emaitza ofizialak ez ditugu, baina zundaketek garaipena ematen diote Macroni eta gaurko emaitzak, eguna eta ondoren etor daitezkenak hausnartzeko eta horietaz hitz egiteko hemen ditugu Jojo Bidart, Euskal Irratietako esataria, eta Maiane Txoperena, kazetaria eta berriako kolaboratzailea. Eta lehenengo eskatuko dizuedana izango da pixka bat emaitzak, hausnarketa txikia egitea. Macroni zundaketek eskaintzen diote, ematen diote 65%ko botoa, eta Marine Le Peni berriz 35%koa. Hasiera batean inkestek esatez dutena baino apurtxo bat beraxeagokoa. Nola ikusi duzuen emaitza, eguna? Bai, irabazte argi bat Macronentzat, dudarik gabe, baina lehen gauza da parte hartzea tipitu dela. Eta horrek zerbait ere adierazten du, ez baita holakorik gertatu azken 40 urte hauetan. 79an izan zen behin hori, eta bi hautagaiak biak eskuin zentristak zirelarik. Eta orduan, ez da dudarik, parte hartze gutiago eran nahi politiko bat ere adierazten duela horrek. Eta bestea da bozka xuria ere biziki handia izan dela. Bozka xuriak 8,8 pasa iduriz, eta orduan horrek ere
ez da sekulan olakorik izan, eta horrek ere, beraz, erran nahi politiko bat duela dudarik gabe, ez dela, beraz, bozkazale hainitzen gustukoa izan, hor bigarren itzuliko hautagaitza hori. Eta gero, bai, egia, Macronek irabazi duela erran duzun bezala, pentsatzen zen ere, baino eta aintzina gehiagorekin. Hor, zondeuek emaiten baitzuten eguneko 60 Macronentzat, 40 Le Penentzat, eta hor aldaketa handia izan da hor. Pentsatzen dut behar bada ere eragin tipi bat edo parte bat ukanduela ere telebistan izan den eta debatea. Hor iduriz eta Macronen alde joan dela. Eta hala ere, Le Penen aldeko eta bozka azkar da, naiz eta uste baino tipiago izan. Ez dakit nola ikusten duzun, baina, Bai, zuk erran duzun bezala pixkat azpimarratuko nuke abstentzioa, eta hasiera batean pentsatzen ala baldin bazen ere, Fronte Nazionalaren kontra bozkatzera joango zela jendea, eta beraz Macron jende gehiago bozkatuko zuela, ez da gertatu alere 2002an gertatu zena Chirac eta Jean-Marie Le Pen lehiatu zirenean buruz buru. Orduan Chiracen alde bozkatzera joan zen jendea ez baitzuten nahi Le Penek irabaztea, eta 82arekin irabazi zuen Chiracek, baina aldi honetan ez da hori gertatu eta Fronte Nazionalak bozka gehiago lortu ditu. Eta erraten alda, gero eta zilegitasuna handiagoa lortzen ari dela Fronte Nazionala, eta gero eta normalagoa bilakatzen ari dela eskuin muturreko alderdia paisaia politiko frantsesean. bai. Hori Le Penek berak ere esan berri du, ez, garaipen historikoa izan dela beretzat, eta azkenean Ipar Euskal Herrian uste eta lehenengo itzulia behintzat, laugarren indarra izan zela Fronte Nazionala. Orduan bada aipatzekoa, ez? Bai, gero hala ere, egiten aldugu, Ipar Euskal Herrian beste eskualdea hainitzetan baino egin apalagoa duela Frente Nazionala, hori hala ere erran behar da, baina egia da, 12 egiten du iparaldean. Eta hor bilagotik so eginez ere iparaldeko xoko ezberdinetan, lehenago baziren fokoak nun Frente Nazionala azkarra zen, hor Baionako iparaldean, Miarritzen ere bazen, gero beste herri batzuetan ere, Donen Eloitzunen ere bazuen ere eta parte bat, baina aldi honetan da iparalde guzian egan nahi du, herrikipietan, barnekaldean, denetan 10 eta 10 baino gehiago ere, toki batzuetan, denetan egiten duela. Zerk egiten du hori, ez da errefusiatu uholderik izan iparaldian, ez da beltz hainitz kokatu, da telebistaren eragina dudarik gabe. Hor, aipatzen da bat ditu urteak orai, eta Frente Nazionalak aintzinatzen dituen eta lema horiek aintzinatzen direla, bai seguritatearen inguruan eta hori, eta errepikatuz komunikabideetan, ondorioak ere badira iparaldean ere. Baina, hala ere, diferentzia eginez, gutiago beste eskualdea hainitzetan baino. Ez dakit, Macronek bere burua saldu du, eta arrakastaren zati ere izango da, aldaketaren alderdia aurpegia dela berea. Ikusten duzu zuek aldaketa hori etorriko dela Macronekin? Benetako aldaketa da? Nik uste dut ez, edo aldaketa behintzat handia ez dela izango, edo onera behintzat ez dela izango, ez? Azken finean, Macron Holanden gobernuko ekonomia ministro izan da, eta Holanden agintaldian garrantzia handia hartu duen lan erreforma bat berak bultzatu zuen, eta pixkat hortik aurrera egin zen ezagun, eta orain beste alderdi bat sortu du, eta bera da orain Frantziako presidente, eta nik uste dut pixkat ekonomia ministro zenean abiatu zuen bide hortatik segituko duela, bere programan ere ekonomia liberalizatzeko pausoak agindu ditu, eta pixkat hildo hortan segituko dela pentsatzen dut.
Bai, defenditu duen politika da, funtsean politika liberala, Europaren aldekoa, eta gero ez da diferentziarik funtsean, berak sozialist gobernuan defenditu duen politikarekin, hor da segida bat, eta liberalagoa izaitekotz. Eta orduan ez dut uste holako haustura handirik izain den edo orain artio izan denarekin. Itxurain aldetik da aldaketa erakutsi nahi izan, eta den aldaketa da ez dela usaiako alderdikoa. Eta hori, eta gaztea dela, eta jende berriekin etorriko dela, eta ere galdeiten du ez dadin izan eta sobera kargu politiko metatua orain artio gertatzen zen bezala presona batzuen gainean, eta hori aurpegi berri batzu ikusiko ditugula, bai, bat diteke, eta seguraski, hortako egina izan baita hori, baina politikan berian aldaketarik ez dut uste, funtsean, eta Europan orain arteo segitu izan den ere politika beretik ere nahi da segitu, eta lehen bisita egin nahi duena da Merkelenganat, eta orain arteo egiten zen bezala. Aldi horoz funtsean president berri autoto zelarik Lepenek ere ingo luken bezala. Lepenek ez zela hori... Joan entzen Inglaterrara, ergana zuen. Bidaia mediatikoa zela eta berak Frantzia barruko arazoa konpondu nahi dituela lehenik edo ez olako adierazpen baduta zen. Bai, eta hautatzekotan nazioarteko edo inguruko auzo batean Inglaterrara joan entzen Brexitaren politika berdintxoa nahi zuelako zegin, baina ez du eginan. Zengen ezake orduan Macronen arrakasta irudiarena izan dela, alegia bere burua saltzen jakin duela. Bai. Eta oinarrituz sendimendu azkar batian, egan nahi du jendeak okastatuak zirela usaiako politikarekin. Esaten zuten askok, bai sindikatuetan eta beste batzuek ere, eskuina eta ezkerra aldizka izan zirela poderean 20 urte hauetan, eta politika berdina eraman zutela eta askizela, eta ez zutela konfiantzarik eta nahi zutela aldatu. Eta egia da parte batean hori gertatu dela azkenean hauteskunde horietan. Baina politikari buruz erraiten maitzinoen, ia ze aldatuko den politika mailan, ez da, itxura bai aldatzen da, baina politika berdina segitzeko, hori bai. Orduan alde hortatik ez dut uste bat ere aldaketarik izango denik. Bai, eta nik Macronen arrakasta baino azpimarratuko nuke agian besteen arrakastarik ez da edo ez. Alderdi sozialistak lehen itzulian oso emaitza txarrak lortu zituen, eta bada ere Holandek egindako agintaldi txarraren ondorio edo izan dituen arazoen ondorio, eta gero ezkerretik ez dela lortu bestelako alderdirik gailentzea, edo Melanchonek aski emaitza ona lortu zuen, baina hori Eneko Bidebainek atzo komentatzen zuen Euskadi Irratian, nolabait jendeak Macron bozkatu zuela lehen itzulian, jendearentzako zelako Fronte Nazionalari aurre egin ziezaioken hautagai bakarra edo, orduan pixkat hori ez. Agian ez dela jendeak Macronen arrakasta bozkatu duela, baizik eta ez zegoela beste inor bera baino hobea, eta orduan horri esker nolabait irabazi duela ez. Hola da saldua izan, baina egia erran lehen itzuliko emaitzak ikusten baditugu, Melanchon ere ez da hinogono. Eta beraz, izaiten altzen ere beste norbait Frente Nazionalari aurre egiteko. Baina presentatua izan da, ez, alternatiba bakarra bezala Frente Nazionalaren kontra joiteko, eta horrek ukandu bere eragina. Baina gero egia da, hor gertatu direnak, gauza asko gertatu da kanpaina horretan, baina sozialista alderdian bada Holanden politikaren kontrako ihardokitze bat argi, baina da sozialista alderdian gertatu dena. Ikaragarriko desmasia gertatu da alderdi horretan, beren agintareengatik. Hor, antolatu dituzte eta primarioak, primarioetan argiki agertu da irabazle bat eta politika aldaketa bat galde egiten zuena, eta jende askok parte harturik ez baitzen uste, hastapenean.
baina gero galdu duten horiek primarioen araudiak segitzeko ordez, hautsi dute paktua azkenean eta joan dira Macronen alde. Eta hor izan da ikaragarriko haustura bat. Sondeuek erakusten zuten primarioen ondotik eta hartu duelarik Amonek beraz gidaritza, 18%. Eta pixkanaka sozialista alderdiko buruzagi horiek joan direlarik Macronen alderat eta ikusi dute bozkazale hainitzek. Ez zuela itxurarik olako alderdi batian eta segitzia eta joan dira Mélenchonen alde. Asko joan dira. Barne krisi bat egon da hor eta alderdi... Bai, eta ondorio ikaragarriak ukanen dituenak. Hemen digoiti sozialista alderdian zaila izanen da segitzia. Eta hor etorriko baitira hauteskunde legislatiboak, deputatu gozak, eta biziki zaila izanen zaie hor segitartzea. Hori ere bada aipagarria ez, ekainan egingo dituzte legebiltzarrerako bozak, eta Macronek oraingoz behintzat ez dauka zerrendarik, eta bezakit, presidente dena legebiltzarrean ez baduka alderdi bat, zer gertaleiken hor, ezta? Nik uste dut hor panorama zaila izango duela Macronek ez, suposatzen da saiatuko dela alderdia osatzen edo zerrendak osatzen, baina ez dakit lortuko duen... Bai, ginen du, Bai, ez dakit lortuko duen nahikoa badez legebiltzarreko hauteskundetan berak nahi duen bezala gobernatu ahal izateko. Bai. Eta ez dakit kohabitazioa gertatzeko arriskurik baden, legebiltzarrean beste alderdi batek irabaztea eta orduan bien artean moldatu behar izatea gobernua. Ez dut uste beste alderdi batek irabaziko duenik, baina ez duela aski gehiengorik izanen. Bakarrik parlamentuan izaiteko. Eta bortxatua izaiten ahalko da, behar da, ikusiko dugu nola pastuko den, beste alderdi bat edo batzuekin koalizioak egitea. Hori ez baita sekulan gertatu, bosgarren errepublikan. Hori hautatua izan ziren eta konstituzioa eta preseski gehiengo nagusi bat izaiteko, eta baina hor panorama nola aldatu den eta aski handizki ere aldatu den hor hauteskunde horietan. Orain Artinoko poderean ziren alderdi horiek zafraldi bat bildurik. Orain ze gertatuko den, ez da idatzia. Orain Artio president hautatua zenak bazuen kasik automatikoki gehiengo bat gero parlamentuan. Orain hori gertatuko den edo ez, ikusi behar. Hor, ikusi dugu kanpaina horretan hainbeste gauza aldatu direla eta ia aldatuko ote direnez ere eta legislatiboetan gerta diteike edo ez. Edo ukanen du gehiengo handi bat eta ez badu lehen aldikoz beharko du koalizio bat egin eta norrekin hor ere gauza guziak idekiak dira. Eta mementuan galderazko puntu askorekin. Interesgarriak izango dira legebiltzarreko hauteskundeak ere ez? Normalean ez da inbesteko suspenserik izaten. Hala, ez da sorpresa handirik usaian, eta hor, posibilitate guziak idekiak dira hor, bai. Gerozuk aipatu duzuna ere hor jokoan sartuko da ez, alderdi sozialistaren barne krisi hori, hortik zenbat joaten diren Macronekin, zenbat ez? Bai, batzuek aipatu dute alderdi sozialistan ziren batzuek erran dute legebiltzarrerako Macronekin aurkeztuko direla. Bai. Eta ikusi beharko da zenbatek egiten duten hori eta zenbatek erabakitzen duten alderdi sozialistan segitzea. Bai, hor dudarik gabe, hori bada elementu biziki importante bat, eta gero, egia da Mélenchonen alde ere hainitzek bozkatu baitute eta hor izaiten ahalko da ere indar importante bat, baina ere hor jakinez komunista alderdia badela eta ez da beti errez izanen ere hor beraz les insumisuak izeneko talde horrek jadanik baditu hautagaiak pentsatuak eta behar bada komunista alderdiak ere bai eta orduan hor ere izaiten ahalko dira tirabirak. Kondoan hartuz ere hor
Errepubliken eskuinekoak ere ukan duten kanpaina triste horren ondotik, horien arteko tirabirak ere izanen direla, beraz ikusten dugu, alde guzietatik badirela hor gauzak mugitzen ari direnak, eta ikusiko, beraz, ze pastuko den, beran ez da argi neurren zatorein. Eta gero ikusi behar ere, eskuin muturrak, Le Penen alderdiak ere, zer egiten duen legebiltzarrerako hauteskunde horietan, ez? Bai, ja, gaurdanik abiatu du kanpaina, horrentxe hauteskundeen emaitzak jasota berehala balorazioa egin du Le Penek, eta arrandu hori legebiltzarreko hauteskundetan jarriko dutela gaurdanik indarra, eta hortara doazela. Eta hor, posible ditaike, eski haintzineko aldietan baino, bi itzulitan pasatzen baitira, hor ere hauteskundeak, eta bigarren itzulirako hiruen arteko lehiak izaitia, usaian baino gehiago. Eta Frente Nazionalekoak ere, toki gehiagotan ere, present izaitia, bigarren itzuli hortan. Naiz, azkenean askok esaten dute ez, beraien dela luzerako estrategia bat dela, ez dela, beraien asmoa ez dela gaurti biharrera presidentetza lortzea, baizik eta, alik eta sostengu gehien biltzea, eta ikusi da azkeneko urteetan, aidiela lanean. Bai, zenta hori da, azken 10 urte hauetan, konparatzen ginuen, erraiten zinuen, 2002ko hauteskundeekin konparaketa eginez, eta egia da, ja, orduan Le Pen izan baitzen, beraz, president hauteskundetarako bigarren itzulirako lehen aldikotz eta aurkeztu ahal izan zena, eta 18 egin zituen, aldiuntan 34 eta erdi, doblea, bikoitza, emaitza, 11 milioi bozkazale, orain arte ikusten ginuen, progresioa beti heldu zela, biziki azkar agertu ziren eskualdeko hauteskundetan, Europako hauteskundetan, baina hor parte hartze tipia baita. Beti zen bozkazaleak ziren 5-6 milioi. Hor izan da 7 milioi lehen itzulian, 11 milioi bigarren itzulian, eta hor oskabat pasatu dute dudarik gabe, badira 11 milioi jende prest direnak, beraz, bozkatzea Frente Nazionalarentzat Frantzian, eta horrek ukanen du ondorioa ere, dudarik gabe bai. Aipatu duzu bizkat aurrera begira jarrita, Holanden gobernuak bere alderdia galdu duela apur bat bere politiken ondorio izan dela orain izan duen porrota. Ez da, ikusten duzu Macronek jarraituko dituela haren urratsak, aldaketa ekarriko duela, ez dakit gehiegi galdetzea otedan gaur hauteskunde eguna izanik. Ez lehen erran dugun bezala, nik uste dut nahiko hildo beretik segituko duela, baina behar bada argiago edo, ez? Holandek agindu zituen bestelako politika sozialago batzuk ingo zituena, eta azkenean bukatu du ekonomia liberalizatzeko erreforma batzuk egiten. Macronena argi dago hasieratik, ez? Hori da. Baina bidea antzekoa nire ustez. Bai, eta hor konplexu hori gabe, azkenian. Halako dudak bat zituen behar bada Holandek, baina hor argiki egana du hasieratik, eta orai badu 175 sustengoa, edo nahiz eta bozkazale gutiago izan eta xuria initz izan, baina hala ere emaitza horrek ilan, egia intzina joiteko segurtapen bat edo sustengu bat senitzen duela, eta Europari buruz ere arek aldarrikatzen duena, eurogunean berian ere egitea alako aurrekontua izaitia, budjeta propioa, eta gero ekonomiko ministro bat ere izaitia. Nahi du, beraz, podere gehiago ere bildua izaitia eurogune horretan. Eta bide horretaik segituko du, hori jadanik finkatua baitu eta errana baitu bere programan. Gero agindu duen beste gozetariko bat edo funtzionarioak gutxitzea horre kendu nahi ditu pila bat, eta gero segurtasunarekin edo hala egiten duten politika horrekin lotuta erabat bide beretik, atentatu jihadistak eta aitzakiatzat hartuta, polizia eta gehiago agindu ditu, Europarako ere uste nahi duela Europaren mugak gehiago babestuak edo izan daitezen, hortan ere hildo beretik. Bai,
Gero agian Euskal Herriai gehien gertuenetik tokatzen zaizkion gaietako bat bake prozesua izan da, orain arte azkeneko asteotan, hilabeteotan eman diren pauso garrantzitsuenak Ipar Euskal Herrian egin dira, eta orain ari asko gelditzen dira hor zintzilik, bai bake prozesuari dagokionez, bai presoen gaiari dagokionez, ez dakit hor ikusten duzuen orain arte bezala jarraitzeko aukerarik edo berak ez du alakorik egin, alakorik aipatu? Orain arte, frantses gobernuen partetik ez da alako keinu handirik erakutsia izan, salbu azken gertakarietan eta Baionako eta desarme egun horretan ez duen trabatu. Hori egia da. Baina gero politika berezirik abiatua dela bake prozesuari begira ez da ono agertzen. Kontaktuak, nik bakarrik errepikatzen aldut entzun dutana aste honetan, elkarrizketa bat egin bai ginuen eta Michel Berroko erriguenekin, eta zertan giren gaur egun eta kontaktuak eta zertan dituzten, eta bai, bazituztela kontaktuak gobernuko ministeritza ezberdinekin eta hor Macronen inguruan diren jende batzuekin ere kontaktuak badituztela. Eta entzun dutanez ere, bazen, haren urbileko norbait ere, Baionan, hor, beraz, egina izan zen egun horretan. Horrek zer nahi duen, segitzen dutela zer gertatzen den, gero engaiamendurik hartuko ote dutenez, espero dugu baietz, baina ez da deus sigurtamenik eta ez da oraino deus abiatu. Lehen keinua ala ere da Oier Gomez beraz libratua izana, osagarri arrazoinengatik. Lehen keinu bezala hartzen aldugu eta gero ez dugu ez da deus segurtamenik, baina esperantza bat, hasteko, zerbait lortzen alko dela. Kontaktuak bat dira, hortik urgunago denez afera, mementuan neok ez dezake erran, orai hautatua da eta ikusiko zer eginen den. Ni Jojoren hildo beretik, Holandek ere presoak askatzeko eta lako gaietarako urratsa hundirik ez zuen eman, eta honekin ere ikusi beharko da. Ez dakit gero eta armagabetu izan horrek eraginik izanen duen gero beste kontuetan, baina orain arte badidez baldintzapeko askatasunak ukatzeko eta argudiatzen zutena zen eta oraindik aktibo ez, baina eta oraindik existitu egiten zela eta arriskua zegoela preso horiek berriro sortzeko eta orain behintzat aitzakia hori ez dute izango, baina ez dakit presidentea bat ala beste izan ezberdina izango den. Agian Le Penekin okerragoa izanen zen, baina... Bai, hori bai. Harekin dena okerrago. Ikusi behar, hor izan ziren kontaktuak eta jende batzu agertu ziren Baionan, Louis Voinet, beraz, gobernuan, espaldian ere, sozialist gobernuan kontseilari bezala izana eta gero ere agertu dira Occitaniako parlamentuko presidentordea eta ikusi behar kontaktu guzi horiekin eta gauzak aintzinatzen ahalote diren Frantziako gobernuen artetik, aldetik, baina gauza sobera berriak dira, oraino zerbait erraiteko, kontaktu horiek azkartzen diren eta aintzina joiteko posibilitatea emaiten duten. Ipar Euskal Herrian interesik pizten dute presidentetzako bozek, jarraipen handia izaten dute? Egia da, historikoki beti izan direla bozka gehien bildu duten hauteskundeak presidentetzakoak, baina hori bai Ipar Euskal Herrian eta bai Frantzia osoan. Eta, gaurko datuak ez ditugu, baina pentsatzen dute lehen itzulian ere hori izanen zela parte hartzea handiagoa beste eskualdeko edo departamentutako hauteskundeetan, baina
tik aparte, nik ez dakit beharra zuk gehiago erranen duzu. Bai, ordean segitu du, hor ere, beraz parte hartzen dute. Gero, ez dira, eta aipatu dugu, Frente Nazionala beraz, bigarrena Frantzian eta laugarrena dela Ipar Eskolegian, eta gero ordena ez da berdina. Naiz eta Macron lehen agertu zen ere, eta lehen itzulian eta dudarik gabe bigarrenean, baina gero parte hartzea azkarra izaitia, ez du kentzen gero abertzaleen ikuspegitik, pixka bat soiten balima da, hor pixka bat barreatuak zirela eta agertzen direla funtsian. Dudarik gabe batzu joan dira abertzale boto batzu Melanchonen alderat, beste batzu joan dira Amonen alderat. Egia da, Amonek egin zituen deklarapen ausartenak bake prozesuari buruz. Ordean, batzuk ere hori sentsibliak izan ziren, beste batzu bat ere ez bozkatu gabe, eta nik gazte frango entzun ditut ere, zergatik joanen gira hauteskunde horietara, ez dira gure hauteskundeak horiek. Ez dago interesik gazten artean. Baina ez duken zen, botuetan soiten balima dugu, parte hartzea handi bat ere bada, iparraldean, beste tokian izaten bezala. Ez dena agertu adibidez ezberdintasuna, bada Korsikan parte hartzea initzez apalago da. Eta nolaz ez, hartzen balin badugu Guyana edo Martinika edo Guadalupan ere parte hartze tipiagoa da, hainitzez. Eta iparaldean ez da olakorik agertzen. Badago itura bat, badago jarraitzen bat, eta... Eta pixka bat gobernu osaketari begira, Le Penek iragarria zuen, zein izango zen, bere lehen ministroa, baina Macronek gaur arte ez du hitzik esan duen bakarra izan da, badituela hainbat izen buruan, baina besterik ez dakizuek ausartzen zeate lehen ministro kargu hori norentzat izangote daiteken esatera. Eniz Macronen paperetan, ez dut egan, ez, baina prentsan zu bezala irakurri dut hori, eta aintzinatzen diren izenetan, argituniz, badira izen frango sozialista alderditik heldu dienak. Ez bat, gehiago, ez da aipatzen, ni ere argitu harintzat, dena den, baldi zaitea, eta ez dut uste dena den olakorik nahi duenik, zeren eta aldaketa, bere kanpaina guzia egiten du aldaketaren gainean, ez da berriz ezartzeko, beraz, holandekin zen. Sozialisteak usten bat zituen, agian izan zitekela... Beste izen batzu, beste izen frango aintzinatuak izan dira, ez berak, berak ez du egan, baina haren inguruan, egia da, adibidez, Lyoneko eta alkatea, Auzapeza, astapenetik ere haren inguruan da. Beste batzu ere, batzuk aipatzen zuten, Le Drian hor defentsako ministroa. Baina bada ere, Le Republiken alderdiko bat ere aipatzen dutenak, hor ala nola Xavier Bertrand. Beraz, dena posibilitate gutxiak idekiak dira. Eta beste batek erraiten zuen, eta zergatik ez dute den emazte bat izanen, izenik aintzinatu gabe, orduan espekulazioak dira hori guztiak, ez dakigu. Baina, egia da, ni harritu niz hasteko, prentsan irakurketa egitean eta sozialista alderdian ziren izen frangoa agertzen zirela hor, eta hori piskat bitxia, atxeman dut. Uste bainuen, argunt aldaketa eta ikusiko dena den, berak zer erakutsiko duen eta zer adieraziko duen, baina aldaketa erakusteko beste norbait izan beharko zela, aldaketa adieraziko zuen norbait. Bai, gero pentsatzen dut zaila dela berarentzako ere, ez? Aipatzen du sartu nahi duela jende bat politikan aritu ez dena, edo ez urte asko politikan pasaituena, baina lehen ministro bat izendatzerako orduan horrezin duzu edozein pertsona sartu hor izan behar da norbait hortarako balio duena edo hortarako prestatuta dagoena. Orduan nire ustez zaila duka ere bai alderdi sozialistakoa ez den norbait edo politikan ibili ez den norbait sartzea. Hori galdetzera nindoan alderdietatik kanpoko norbait, ez dakit izan daiteke unibertsitate irakasle bat adibidez.
beste herrialde batzuetan eman da, mugimendu berri bat, aldaketa. Gero berak erran duena, bi kriterio erran du esperientzia duena, beraz, itxura berria izaiteko, esperientzia aukanez, ez dakit, eta leiala izaitea. Horrek gero kriterio horiekin... Leiala nori galdetu beharko da, ez? Berari, noski. Hori, zergatik hori, zeren eta erran abaitzuen lehenagotik, ez hain aspaldi, dola joan den asteko deklarazioak ziren hori, beraz, beren sustengoa aukaiteko, Hamas mugimendu horren sustengoa aukaiteko deputatua izaiteko eta sartzen izaiten alko zirela sozialist alderdiko karta dutenak edo Le Republiken karta dutenak, gara nahi du, bi alderdietako eta Hamarsen izenean presentatzeko. Eta bi alderdietako kartadunak izaiten alko zirela. Hori da, horrek adierazteko zen olako mugimenduan giren eta zen olako aldaketak ere diren. Baina horrek ez dakit gero zer orientabide emanen duen bere politikan, baina ez da dudarik oraino nahi duela kapitalizatu, bildu eta bere ganatu bai eskuin aldetik eta esker aldetik bere mugimendu berria. Dena den laizter ikusiko dugu, ze maiatza erdi alderako uste dut izendatu behar duela, lehen ministroa eta gobernu osatu behar duela. Gero ez dakit legebiltzarreko hauteskundeen emaitzen arabera aldaketak marko dituen ere gobernuan, ikusiko da. Hor, aste honetan bertan egin zuten eztabaida Le Penek eta Macronek eta adierazgarria iruditu zitzaidan Le Penek esan zuena Frantzia hauteskunde hauen ostean emakume batek zuzenduko zuela edo berak edo Merkelek. Apur bat, ez dakit, zuek nola ikusten dezuen? Nik ez dakidana Europan ere Merkelek agintzen ote duen edo politikariek beharrean beste batzuk diren horra gintzen dutena, ez hori. Eta gero, ez dakite esaten zuen onera bezala, baina, emakume izatea gero ez baldin baditu politika onak edo sozialak edo bultzatzen, alferri da, ez? Dena den, hurbilketa Merkelekin eta Alemaniarekin bai, ostion, aipatu dugun bezala eta ez da dudari. Gero, Merkelen agintepean izanen den Macron, ez dut uste? Berak esan duzen baita reforma egin nahi dituela, ez? Bai. Eta, pundu, gero ez dakit noraino joanen den, baina egia da ere harmonizazioa ere nahi duela, harmonizazio fiskala Europa mailan, eta baldintza sozialak ere berdinduak izan diten, hori izaiten alde ona edo alde txarra, gero berdinketa hori nondik egiten den gainetik edo apaletik, baina berez ez da halako deklarazio txarra, bezik eta ikusi behar nola gauzatzen den hori. Eta ordeon, Alemaniatik eta Merkeletik hurbil, baina pentsatzen dut bere politika ere defenditu nahiko duela. Baina, egia da, sozial arloan, hasteko, zaila izanen zaiola. Egia da, beraz liberalismoaren aldeko eta autu argia egin duela antzinetik presentatua eta enpresentzat ere jakinarazi du, halako beraz zerga apaltzeak eta eginen zituela, kotizazio patronalak ere apalduko zirela eta baina, biztan dena, ordeon eraginez ere bada langileentzat ez dela hainbeste eta agertzen. Eta langileen aldetik eta sindikatuen aldetik eta badira kritika aski gogorrak ere eginak izan direnak. Eta biziki pentsatzekoa da ere, agertu dena funtsian hauteskundeko eta emaitzetan bai bozkazale gutiago izaitia, bozka xuri hainitz izaitia eta adierazten du parte batean hori eta CGT sindikatean hasteko argiki erran dute, bai Frente Nazionalari aurre egin nahi dutela, geldiarazi nahi dutela, baina
Macronekin ez direla batera ados eta laister etorriko direla ihardokitziak. Hala, ez baitzuten onartu ja sozializ gobernuan zelarik, ekonomiako ministroa zelarik eta egin zituen erreforma zonbait, sozialarlokoak, sozialarloko ondorioak ukan zituztenak, eta ihardokitziak izanen dira ere alde hortatik. Pentsatzeko da grebak eta hasiko direla laizter, berehala behar ba ez, hor izanen baita alako hor berriz ere hauteskundeak eta deputatu hauteskundeagatik eta hori guzia, behinan lan erreformaren kontra protesta handiak izan dira Frantzia osoan eta Ipar Euskal Herrian ere, eta sortze soziala segitzen baldin badu politika ekonomiko berdinekin. Hori kalean, kanpainan zehar ere ikusi da, ez? Parisen eta izugarrizko protestak egon dira, bi kontra. Le Penen aurka behar bada gehiago, ez? Bai, hori gehiago Le Penen aurka izan dira, baina argiki hasteko erran dute, bai, sindikatuetan, eta nik elgarrizketa zonbait ere egin ditut, pixka bat sindikatuetan ere, jakiteko zen olako ikuspegia zuten eta zer segida emanen zuten, egia da, hor Frente Nazionalaren kontrako joera argia, baina biziki ere kexu Macronen politikaren kontra. Beraz, ondorioak izanen direla, sartze soziala hor buru irailan izanen da, mugimendu dudarik gabe. Gainera, ekonomian aldaketak iragarri ditu, 1,10ko langabezia, hor neurri gogorrak etorriko direla, esaten nahi dira, eta neurri horiek norainokoak izango diren ikusi beharko da. Ez dut uste neurri horiekin langabezia asko apalduko duenik, edo behintzat lan duin asko sortuko duenik, baina ikusi beharko da. Baina arte egin diren lan erreformak ez dira langileentzako onerako izan, eta berdin segitzen badu da. Ikusiko dena den ondorioak ez bali madira laizter senditzen, segur da ihardokitzea azkarra izanen dela. Zenta ihardokitzeak izan dira aldaketa hor ikusi eta neurtu ditugun aldaketa politiko horiek ekarri dutenak, eta orai aldaketa itxurarekin heldu den Macron eta plantan ezartzen duen politika horrek ez badu ondoriorik ekartzen hor sozial arloan eta hori. Eta sindikatuetan gutik dute hori pentsatzen, baina ez palimada egiazki ondoriorik neurtzen, ihardokitzea biziki bortitzak izaiteko irriskoa bada, hori bai. Eta islatu daiteke hori legebiltzarreko bozetan? Obertu egi daude? Sobera horbil da oraino. Ez, eta gobernu berriak ukanen duen politikaren ondorioa beharko da zonbait hilabete utzi. Baina zonbait hilabete, gero eta epe laburragoak dira. Lehenago usten zen beti president berria zelarik eta bazuen sehilaiteko alako momentu berezi bat eta hori bukatu da. Hori bukatu da, jadanik Holandekin bukatu zen. Gobernuan zegoelako ere ez, azkenean ekonomia ministro izatetik presidente izatera pasa, jendeak badaki nolako politikak egin ditzaken edo egingo ditu. Ondoko hilabetetan, laster ikusiko da, gero nolako ihardokitzeak diren eta sozial arloan bai izanen da hirugarren itzulia, azkenean. Mila esker biei, gaur hona etortzagatik eta Frantziako hauteskundeak gurekin batera analize egiteagatik. Mila esker biei, Jojo Behiart eta Maiane Txeperena. Mila esker zueri.